Goizeko 9:00 gutxi ertzaintzaren lehenbiziko promozioko azken agenteak erretiro hartu du, baina berriki ere, segurtasun sailak 473 ertzain postu deitu ditu. Euskal Poliziaren egoeraren berri izateko gurekin da Bingen Zupiria, segurtasun sailburua. Sailburu jauna, egunon. Lehen aldia da, hemen zaudela segurtasun arloaren ardura hartu zenuenetik, aurreko legegintzaldian kultura eta euskaraz arduratu zinen, eta aldaketa burutu delarik baita ere, dobaran sailburu ordea ere, departamentuz aldatu zen ezakit. Interpretatu daiteke hau akaso ertzaintzaren euskalduntzearen misio gisa, zilegi izango litzateke hau? Bueno, batez ere nik uste dut ulertu behar dela, sailburu persona bat da, ezta? Sail bakoitzean, baina persona batek berez eta bakarrik ezin du ezer egin. Taldeak behar ditu, eta, bueno, bai Miren Dobaranen izendapenarekin, eta bai Ricardo Ituarte, eta Joana Egiluz, eta nerekin lankide diren beste guziekin batez ere egina izan dudana da, talde bat osatu, esku artean daukagun gai konplexu hau, alik eta profesionaltasunik handienaz kudeatzeko. Galdetuko dugu ere, ertzaintzaren euskalduntzeaz ere, pixkat gaur egun polizia agente batek euskaldundu nahi baldin badu edo zer nolako baliabideak eskaintzen dizkio ertzainak? Bueno, euskalduntzeko baliabide guztiak ditu. Esan beharra dago, eta uste dut garrantzitsua dela, bizitzaren eta profesiore gehienetan gertatuko den bezala, gero eta gehiago direla, gutxienez, bebi maila eskuratuta lan postu deialdietara iristen diren personak. Hau gertatzen da, arlori gehienetan, eta hezkuntza sistemaren erreforma ere neurri handi batean, hizkuntza helburu hori betetzera bideratu dugu, eta hori lortzeko esperantzarekin. Hori batetik. Bestetik, baliabideak daude, bai liberatu eta eskolak hartzeko, eta baita ere, formazioaren barruan ere araututa dago ikaskuntza bat. Eta beraz nik uste dut baliabideak badaudela. Horre, beste kontu bat, gaur egungo ertzaintzaren baitan ere aipatzen dena da, horre ertzainen generazio berrietan Blue Lives Matter mugimenduak eragina duela. Zer esango zenuke honi buruz? Bueno, nik esango nuke gure gizartean jenderik gazteenaren artean era guzietako joerak, jarrerak, jokabideak daudela, eta gizartean dagoen hori neurri handi batean islatzen dara baita ere ertzaintzaren barruan dudarik ez daukat. Horregatik da, importantea, selekzio prozesuetan oso modu argian eta transparentean, baina zehatzean jokatzea, eta baita ere horregatik da importantea aukeratzen diren pertsonaiek formazio egoki bat jasotzea akademian dauden bitartean. Horrein zuzen ere mugimendu horren irudikapena sare sozialetan badaukagu, baina baita ere hainbat agentek uniformetan jartzen dituzten partxe pertsonaletan, ez dakit, kontrolatzen da partxe hauen erabilera? Bueno, nik baiet esango nuke, baina ez nuke eskua zutan jarriko ez, zanet, instrukzioak daude, bakoitzak nola jantzi behar duen eta nola ez, eta hori modurik eta zehatzenean betetzea izango litzateke helburua ez. Egia da baita ere, gizartean gauzasko aldatzen ari direla, eta horrek eramango dituela seguruenik kasu askotan berrikuspenak egitera, ez? Adibidez, uniformidadeari lotutako aginduak esaten du ez litzatekeela agerian zeharik eraman beharko, marrazkirik eta tatuajerik, eta hori idatzi zenean gizartean seguruen ez zauden orain bezala zabaldu eta tatuajeak. Zer egin behar da horren aurrean? Uste dut gogoetarako gai egoki badela. Horre, Euskal Autonomia Erkidegoan gorputz polizial ezberdinak daude, atzo bertan Polizia Espainiarrak furgoneta bat ere aurkeztu zuen hortasun agiri nazionalak egiteko. Gobernu ordezkariak ere, elkarrizketa batean esan zuen bere helburua zela gorputz polizial Espainiarren presentzia normalizatzea. Zakita, apaldu egin da ertzaintzaren sorrerako printzipioetako bat hau da polizia integrala izatearena eta albezain beste zabaltzea bere gaitasunak. Bueno, nik uste dut argi eta garbi finkatuta dagoela Gernikako estatutuan, bere 17. artikuluan, zer dagokion ertzaintzari eta udaltzaingoei, eta zer dagokion Espainiako Polizia Nazional eta Guardia Zibilari. Eta egia da, 40 urteetako historiak erakusten duela oso adi jarraitu beharreko gai badala,
eta nik uste dut horrela egiten dugula, eta horrela egin behar dugula aurrerantzean ere. Badira, erresistentzia batzuk estatuan, hori ikusi dugu adibidez oraintzu portuetako eta aireportuetako eginkizunak hartu dituenean ertzaintzak, nolako resistentzia politikoak eta profesionalak eta beste batzuk beste maila humanoago batekoak egon diren, ez? Beraz, legea betetzea dagokigu danoi, eta guri dagokigu lege betetze horren inguruan exigenteak izatea Madrileko gobernuarekin. Horre, udaltzainak aipatuta ere, orain lan eskaintza bateratuak gauzatzen dira, bai ertzaintzaren partetik, bai udaltzainen partetik. Horre, Euskal Herriko herri ezberdinak berriz, euren eskaintza propioa burutzea proposatu dute. Okerrez banago aipatu zenuen, zalantzan izango zirela lan eskakizun hauek, udalek burutu dituztenak, zergaitik? Bueno, nik ez dut zalantzarik egin nahi. Honek nola izan beharko lukeen finkatuta dago alde batetik 2012an onartu zen segurtasuna arautzeko legearekin, eta gero etorri zen baita ere, eta hau garrantzitsua dela iruditzen zait, udal legea, ezta? Lehenengoak erabakitzen duena da nola antolatu behar dugun segurtasun sistema eta segurtasunari dagokionez nori zer dagokion, eta bigarrenak finkatzen ditu udalen eginkizunak eta gaitasunak, eta defenditzen du, eta hau importantea iruditzen zait, udalen autonomia, ezta? Eta bere arloetan eta bere kompetentzietan izan behar duten nolabaiteko bere gaintasun hori. Beraz, udal batek eskubidea dauka, bere selekzio prozesuak egiteko eta bere udaltzaingo taldeak osatzeko. Nola egin behar duen argi eta garbi araututa dago. Beraz, udal batek hori egin nahi badu eta legeak erabaki duenaren barruan egiten badu, ez dago arazorik, bere kontua izango da, merezi dion edo ez, baina hori beste erabateko konsiderazio bada. Ni legea zari naiz, beraz, uste dut legez finkatuta daukagunaren barruan egiten dugun guztia, onartzeko modukoa dela. Hor, euren lan eskaintza propioak burutu zituzten udaletak ordezkariak elkarrizketatu genituen, eta nabarmendu zigutena zen, beraiek arazoak dituztela, jente horiek herrian bertan errotzeko, batetikan, horre esan ziguten hitzez hitze akzioa nahi izaten dutela, eta herri txikietan alakorik ez dagoela. Halako arazorik edo topatzen duzu gainontzeko eremuetan? Eta garbi ikusten ari garela, eta segurtasunetik aratago, ez? Herri txiki askotan medikoak falta dira. Herri askotako ikastetxeetan nahiko genituzke herrian bertan biziko diren maisu, maestra, irakasleak, eta hori ez da beti gertatzen, ez? Azkenean, jendea bizi den tokian bizi da eta bere aukerak egiten ditu. Eta beste elementu bat ere badago, eta da, momentu honetan seguruna gazte askok beraien ikasketak amaituta errestasun badaukate lan merkatura sartzeko. Eta ez dakiz amagarren mailan dagoen aukera egiterakoan, aukera profesionala egiterakoan udaltzain edo ertzain izatea. Orduan, udaltzain gora bueltatuta udalek egin beharko dituzte eskaintza erakargarriak nahi baldin badituzte, batetik udaltzain egokiek eduki, eta bestetik herriko bertako personak udaltzain izan nahi izatea, ez da. Horren baita ere, kritikak ere izan ziren udaltzainen baitan, horre su-armak erabiliko zituztelako, hori bere gutxi gora bera udalaren erabakiare izaten den, erabilera hori nola ikusten duzu? Araututa dago, segurtasun ardura bat daukan persona orok eraman beharko duela arma bat, eta nolako izan behar duen, eta baita ere, araututa dago, kasuren batean, alkate batek uste badu horrek ez duela horrela izan behar, idatziz behar bezala justifikatu beharko duela, zertarako bai, zertarako ez. Orduan, legeak bi gauza esaten ditu, lehenengoa arma eraman behar dela, eta bigarrena salbuespenak nola egin behar diren ere bai. Horre, Amaia Zabarteren auziare berriro zabalik dago, eta berriki, Iralako gaztetxean, bertako desalojoan, gazte batek barrabil bat galdu zuen tiro baten ondorioz. Ezakite, arazoak daude, brigada mugikorrak erabiltzen duen indarkeriaren proportzionaltasunarekin? Nik uste dut badauzkagula arazo batzuk, ezta? Orokorrean, eta uste dut danon eginkizuna dela arazoiek bideratzea, ez? Lehenengo eta behin, nik uste dut argi geratu dela Amaia Zabartek bilatu etzuen egoera bat bizi izan zuela eta horren biktima izan zela. Berdin zait,
hartu zuen kolpea pelotakada baten ondorio izan zen, edo beste persona batek botatako zerbaiten ondorio izan zen, baina egia da, zerbaitek kolpatu zuela, eta horrek eragin ziola kalte bat. Eta orduan niri bidezko erute zait, Amaia Zabartek eskatu nahi izatea, bere kasu argitzea, eta epailaren aurrean adierazi nahi izatea bere kausa. Ulertzen dut guztiz. Bilboko kasuan ez daukatain garbi, ze oraindik ez dugu salaketa hau egin duen, salaketa publikoa egin duen personarekin hitz egiterik izan, berak gurekin egon nahi izan ez duelako, eta nik dakila dela orain arte behintzat ez du salaketa hori aurkeztu. Beraz, oso zail da gai hau aztertzea eta kudeatzea ez baldin badago ertzaintzaren aurrean, edo beste poliziaren baten aurrean aurkeztutako salaketarik. Ze salaketak lagunduko liguke tokian finkatzen eta momentuan finkatzen. Salaketari gabe, pixka bat itxu moduan gabiltza gai honen inguruan. Baina esaten, eta beraz, kasu honetan ere persona bat dago. Edo zein dela arrazoia, edo zein dela berari kaltea eragin dion gertaera, persona bat zaurituta dago, eta badiot, batetiko badiot lehenbailen osatzea, eta bestetik nik ere nahiko nuke gai hori behar da bezala argitzea. Baina uste dut hortik aruntzago ere badauzkagula arazo batzuk eta hauek ere danon artean kudeatu behar ditugula. Eta hau ez da ezaren justifikazio bat, baina gertatzen ari da. Nik uste dut gizarte honen gehiengoak ez dugula normaltasun ez ikusten, hilabeteren epean, Bilbon, birritan ikusi ditugun gertakizunak eta irudiak ikustea. Biak izan dira oso antzekoak. Lehenengoa izan zen, Atletikek Romaren aurka jokatu zuen partiduaren ondoren, partidura joan etziren personekin izan ziren istilu hauek, eta bestea izan da, joan dan ostegun arratsaldean Errekaldeko auzoan gertatutakoa. Eta gogoan daukat baita ere, Amaia Zabarterena iazko martxuan, Errealak jokatu zuen futbol partidu baten aurreko istiluetan gertatu zela. Orduan, nik uste dut ezin dugula, nik behintzat ez dut normaltasun ez ikusten, hain modu errezean istilu hauek egotea. Guk ertzaintzari eman diogu indarra, erabiltzeko legitimitatea, eta uste dut oso exigenteak izan behar dugula ertzaintzarekin, eta exigenteak izan behar dugu legitimitate horrek izan behar duelako legeen eta arauen barrukoa. Eta indarra ezin daitekeelako indarkeria bihurtu. Beraz, alde horretatik uste dut oso zehatzak eta exigenteak izan behar dugula ertzaintzarekin. Ta era berean uste dut oso gogorrak eta oso exigenteak izan behar dugula, normaltasuna apurtzen duten persona hauen jokabideekin eta estiluak eragiten dituzten persona hauen jokabidearekin. Jazoera hauek ere askotan lotura izaten dute futbolarekin. Arazo bat dago hemen? Bai, nik uste dut arazo bat dagoela hemen eta hemendik kanpora ere bai. Baina baita ere esango nuke Bilbon, Erromaren aurkako futbol partiduaren ondoren kalean izan ziren istiluetan parte hartu zuten personarik gehienak etzirela estadioan sartu, eta futbola erabiliko zuten aitzakia bezala, baina beraien jokabidearen jatorrian etzegoen futbola. Atzo hain zuzen, ertzaintza San Mamesen izan zen, Europa Ligen finalerako segurtasun dispositiboa entxeatzen, ez dakit, zer nolako aurreikuspenak edo kezkak dauzkazu honen inguruan? Bueno, batetik esango nuke, ertzaintzak etengabe egin behar dituela horrelako ariketak, eta atzekoa egia da tokatu dela, justo futbol partidu berezi batzuk dauden kasuetan, baina urtero egiten ditu honen moduko prestaketa lanak ertzaintzak. Ertzaintza lanean ari da, bi kezka dituela. Batetik, ez daukagu jakiterik, bai, 9 egun barru, talde askoziar bat etorriko da San Mamesera, eta horren harremanak daude, eta horren inguruko informazioa gutxi gora bera badago, baina hortik aurrera zer gertatuko da, ez dakigu. Ez dakigu atletik final erdietara iritsiko da, edo ez, eta noren kontra jokatu behar izango duen. Ez dakigu finalera ze talde iritsiko diran, da hori ere ez dugu azken momentura arte jakingo, eta horrek zer dakarren ere, aldez aurretik hipotesi batzuk egin daitezke, baina egun gutxi lehenagora arte ez dugu horren berri zehatzik izango. Eta beraz, bi helburu nagusi daude, bata da, ez dadila egon, zein nahi direla futbol taldeak ez dadila beraien jarraitzaileen arteko istilurik egon, eta gero, orain dela 3 aste Bilbon ikusi gendona ikusita, gai izan behar dugu bitare horrelako istilurik izan ez dadien Bilbon. Hain zuzen, baita ere Errekaldeko gaztetxearen desalojoan, salatu zuten gomazko piletak erabili zirela, hor berez, gaur gainera, 13 urte betetzen dira Inigo Kabakasen heriotzaz, eta honen ostean erabaki zen ez zirela gomazko pilotak erabiliko, foamgo balazk erabiliko zirela, zer gertatu da?
Bueno, batetik gogoan daukat gaur 13 urte galdu zuela bizitza Inigo Kabakak Bilbon, gomazko pelota batek jozion kolpearen ondorioz. Hori horrela geratu da erabakita, justiziaren sententzia batek aitortu du hori izan zela bere heriotzaren kausa, eta beraz, nolabait indarkeri baten biktima izan zen Inigo Kabakaz. Eta ez luke horrek berriro gertatu beharko. Horrek ekarri zuen ertzaintzak berrikustea istiluak eta daudenean zer motatako armak eta gaiak erabili behar dituen, eta horren ondorioz instrukzio bat egin zen, eta instrukzio horrek zailkatzen ditu edo mailakatzen ditu erabili behar diren indarrak. Bai bastoiarekin hasita, bai gero foam motatako proiektil horiek, eta baita ere bidea uzten du behar izan ezkero gomazko pelotak erabiltzeko oso modu justifikatu eta egoera larrietan. Nik dakeidala etzen joan den ostegunean Bilbon gomazko pelotarik erabili. Hori aztertu egin beharko da argi eta garbi, eta horretan ari da ertzaintzaren polizia zientifikoa. Hor gainera, Rosa Zarra, ertzaintzak jaurtitako pilota batek hiltzuela ere, onartu du Jaurlaritzako balorazio batzordeak, honek nolako ondorioak izan ditu segurtasun sailan? Bueno, balorazio batzorde honek egin duen azterketak, hankaz gora bota ditu lehenago beste erakunde batzuk hartu zituzten erabaki batzuk eta onartu zituzten epai batzuk. Baina dana dela, danon artean lege bat onartu badugu, eta lege horren ondorio sortu badugu erakunde bat, kasu honetan balorazio hauek egiten ditun batzordea, eta azken hitza berea bada, punto. Berea da azken hitza, eta nik onartzen dut legetik edo lege hartatik sortu zen batzorde honek hartu duen erabakia, eta ez daukat. Hori betetzea beste aukerarik ez daukat, eta horrela egiten dut, eta horrela adierazi diot Rosa Zarraren familiari. Aurreko legegintzaldian ere, bolo-bolo izan ziren lan gatazkaren inguruko agerraldiak, ertzainasen lutsa ere sortu zen. Ez dakit, ondoriak izan ditu ertzaintzaren erreputazioan gertatu diren jazoera guzti hauek? Bueno, ni ez nahi zagien personarik egokiena horri erantzuteko, ez? Hori herritarre galdetu beharko litzaieke. Herritarre galdetzen zaienean, herritarrek gehienek, eta normalean enkuesta bitartez egiten da, aintzat eta ontzat ematen dute ertzaintzaren lana eta ertzaintzaren jokabidea. Eta gure erkidegoan dauzkagun erakundeen artean, baloraziorik altuenetakoa duen erakunde bezala agertzen da, unibertsitatearekin eta osakidetzarekin batera. Hor gainera, soldata igoerak aurre ikusi dira eta funtzio publikoko beste sindikatuek, beste sektoretakoek kritikatu dute ertzaintzaren kasuan posible izan direla soldata igoera hauek Madrilen baimenik gabe. Bueno, lehenengo esango nukena da, ertzaintzaren kasuan sindikatuen partetik nik ala sumatu dut behintzat, egon dela negoziatzeko borondatea eta konpromisoa. Eta hau ez dakit horrela izan den eta gertatzen ari den beste arlo batzuetan. Eta bigarrena, guk negoziazioa zigen duenean ertzaintzaren ordezkari diren sindikatuekin argi eta garbi adierazi genien, eta horrela bete dugu, soldata ezin genuela ikutu eta soldata ezin genuela legez ezarrita dagoen, baino gehiago igo. Ertzaintzaren kasuan, beste hainbat arlotan eta profesiotan bezala, soldataz gainera daude gehigarri batzuk edo plus batzuk produktibidadeari lotuta, gauez lan egiteari lotuta, eta bar. Eta hor, hoiek ez daude estatu mailan ezarrita dagoen igoera gehiengo horri lotuta, eta hoiek zeuden izoztuta eta ikutu gabe 2012 urtetik. Eta egin duguna da, hoiek eguneratu, eta horrekin batera egin duguna da, komplementu berriak sortu, ertzaintzak garai berri hauetara egokitzeko behar ditun aldaketak egiten laguntzeko. Eta beste arlo batzuetan horrela planteatzen baldin bada negoziazioa, nik ustet bideragarria izan daitekeela. Guzti hauekin gelditzen gara, Bingen Zubiria segurtasun sailburua, eskerrik asko gizonetan gurera gertu diratzagatik. Eskerrik asko zuei.